Zer, Txiriton? Ez, Txiriton, ez dian mirri kaskajoa inon ikusi. Txirri, txirri, txirri. Supermirri ez du kaskajoa, Turista profesional duk. Eta horregatik joan duk, Arpailorrean Marsellara. Bai, Txiriton, nire gustora joango nintzateke Marsellara, baina ezinezkoa da. Sukaldariak era, eta 100 pertsonentzat marmitakoa prestatu behar dugu, Guinness errekorra hausteko. Beraz, Txiribiton, ni izango naiz chef nagusia, eta hi izango haiz pintxea. Hori. Txiribiton! Pintxoa, nik ez dut pintxoa esan. Pintxea baizik, alegia, sukaldariaren laguntzailea. Tira, 100 personentzat marmitakoa, Guinness errekorra. Jopela, Txiribiton, haxe banketea, Tira, esan bezala, hasiko gara osagaiak lapikoan sartzen. Guinness errekorrarentzat, 100 lagunentzat marmitakoak. Patatak jartiko ditut lapikoan. Eta holaxe. 3 patata miserable 100 lagunentzako, xurra ez gero, Txirri. Lagunentzat marmitakoa Guinness errekorra. Txiribiton, osagarrien erdia jarriak zeudek. Orain, ondole torkioke egaluze pixka bat. Txiribiton tuntuna. Egaluzea da atuna. Txiribiton, babolio, hau sardina triste baduk. Ehun lagunentzat marmitakoa, Guinness errekorra. Dagoeneko osagai nagusiak jarri ditugu, patatak eta egaluzea. Zer? Bai, Txiribiton, hitz magikoak botako ditu. Marmitako goxua, marmitako berua, Txiribitonek piztuko du sua. Txiribiton, traste borraste hau ez duk marmitakoa. Traste honekin ezingo dugu 100 lagunen gozea azetu. Akabo Guinness errekorra. Gora Pinotxo, Mirrinotxo, egiak esaten ditiat de 8 en 8. Txiribiton, ez dugu marmitak hori lortu, baina hitz egiten duen panpin bat lortu dugu. Bai, ez da? Mirriren iguala da, ez da? Ea. Jartza! Nien naiz mirri, Marsella xo, konporretan, gora Pinotxo, Mirrinotxo, egiak esaten ditiat de 8 en 8. Bai? Ea jartzak txotxola urpegia. Egintzak orain tximinoarena. Txiribiton, Mirriren fotokopia duk. Baina, egiak esaten dituela alaba da, hori baieztatu egin beharko duk. Esantzak, egi borobil bat, adibidez. Esto Txirri gaiztoa du. Mirri bihotzonekoa. Eta Txiribiton
kriminal arriskutsua. Gaizki hasi gaitu. Txiribiton. Tira, ni gezurra badirudi ere batzutan nahaste naiz, beraz, beste aukera bat emango diagu. Ja, botazak egi borobilen bat, artista. Txirri ikasle traketsa da. Mirri oso estudiosoa. Txiribiton, kalabaza porru salda. Txiribiton. Arai, 8 por 8. Aukera bukatzen ari zaizkik, beraz, botazak egi borobilen bat. Gora, Pinotxo, Mirrinotxo, egiak. Pinotxo, borratxo, Txirri, Campo, La Rosa, Urtidoa du. Mirri, Keskajo bihurria. Eta Txiribiton, Tyrannosaurus Rex. Cromañón. Basallón. Bambolio, chorongo eta mondongo. Kontuz, Txiribiton, kontuz! Akabo bukatu dira Pinotxo Mirrinotxoren abenturak eta kalenturak. Ba, eta orain ze egingo diegu. Hirurok Marsellara joango atxo karpaiotzera, ala zer, Eskokolo, esaltzen duten bada marmitakoa nahi. Bai. Kategoriako marmitakoa prestatuko dizuet ni. Ea ba. Egun lagunentzako Supergine! Birri, birri, Tira, birri, betxerez, baina nahikoa da, kontxo guztik iguatzen zapa eginen, birri, betxerez, birri, nahikoa da, kontxo! Aizue, zer ditu zaizue, ea bada, marmitako, egi jozue. Mirri, txalo, bapo! Mila eske, haupani, horani, Sudur gorria! Orain, denok, askar, jantzi sudur gorri boron bilan bera, baita, denon, zako, askatasun maratila. Eta, orain, denok, azkar, jantzi sudur gorri boro bila bera, baita, denon, zako, askatasun maratila. Sudur gorri boro bila, posaritzako maratila. Sudur gorri boro bila, posaritzako maratila. Eta, orain, denok, askar, jantzi sudur gorri boro bilan bera, baita, denon, zako, askatasun maratila. Eta, orain, denok, azkar, jantzi sudur gorri boro bila bera, baita, denon, zako, askatasun maratila. Sudur gorri boro bila, posaritzako maratila. Sudur gorri boro bila,
gauzarentzako maravilla. Pra, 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 Txiribiton, txerritxoak langileak ziren, langileak, eta ez diskotekero arruntak. Aguafiestas, pelas, txapuztailea, potxosalea, beti berdin, guk festa giroa nahi diagu, parranda! Oize, Txibiton, oize, babukeria denesteko, hobe diagu, bakoitza bere txangeratu. Jopelas! Baina, Mirri eta Txiribiton, zertan ari zarete? Langileak esan dundik, langileak! Horixe, txerriok ere badiagu greba egiteko eskubidea, Txirri egoskorra, greba orokorra, txirri egoskorra, greba orokorra, txirri egoskorra, greba orokorra. Ondo da. Nik ere gauza bera egingo dut bada. Ni ere nire etxera joango naiz. Baina ez gero niri laguntza bila etorri, Ez da deskuidoan ere. Agur! Jopelas! Txarrekoak zuek, iritsi da, otxo, zitai, nazkagarria, entzun dudanez, hiru txerritxo, goxo dabiltza, hemen inguruan, ikusi aldituzue hiru txerritxo goxoak, zuk, mozolon begia daukazu, baina ez zara txerritxoa. Eta zuek astakillo itxura daukazue, baina ez zarete txerritxoak. Martxa honet. Bingo! Txerri borrosko bat aurkitu dut azkenean. Orain, honekin gutxienez 5 urteetarako urdaina azpikoa izango dut. Kaixo, txerri potolon. Itxura ona daukazu. Jolaserako
gogoa daukazu, bajo lastu egingo dugu. Baina zer dau, txerrin usentea, otxo gaiztoari adarra jotzen, tururu. Kontxo, txiribiton, aurrera! Atea airetzat beti zago zabalik! Gaurko askaria gaizki hasi da. Horribulus! Baina baten faltan, bitxerritxo, irentsiko ditut. Au! Barkatu, baina hau txerritxoen festa duk. Otso itxusiek, ez zaudete gonbidatuta. Baina, zer da hau? Oraindik hemen, de Montre segi 8 kuadrilla baten bila, guk ez dugu zurekin ezer jakin nahi! Txilibiton, goxetuta nahoak, Zer gaitik ez gaituk, zirriren txabolara joaten, galleta batzuk xurrupatzera, ederki, eta txorixo tarteko batzuk ere gorroneatu egingo zizki hau, Zirri, hona gatozti, ire bizimodu tristea, alaitzera! Honezkero, afal ordua ere bada, eta ez bat ez bi. Hiru txerritxo xolomo, irentsiko ditut ñam-ñamba. Kaixo, zerbaiten bila altzabiltza, dizkide? Bai, zerbait afaldu nahi dut zuekin. Berandu etorri zera, postrea bakarrik geldatzen da. Ea zabaldu hau, potxolo? Kakazarra! Orainik hemen, temosua zara gero, Dagoeneko ez naiz otxo maltzurra zera, txakurtxo txiki bat, txakurtxo txiki bat, txakur vegetarianoa. Ederki, makurtu apurtxu bat, makurtu hemen jarri bai, eta laster, estrellita la fantástica emango duzu. Kakazarra! Una es una tajabolla. Una es kakazarra, una es. Ez larritu, txiribiton, majo ibilia izeta. Gainera, dagoeneko,
zikin usaia nabaritzen nik otso zahar honi, ez da? Eta gainera, otsoekin ibili behar ditek, eta txerritxoekin. Mirrik dixit. Beraz, argi eta garbi dago. Otsorik gabe, asko zobe. Otsorik gabe, asko zobe. Otsorik gabe, asko zobe. Otsorik gabe, asko zobe. Aitona txapelun, amona txapelun, zuek zarete eta benetako lagun. Amona txapelun, aitona txapelun, zuek zarete eta benetako lagun. Agurreta hore, omen zarritzari, zentzua ematen dio gure bizitzari. Jaio hasita elu, ilaurreti bizi, hori da legea, ezin saioi ezin. Aitona txapelun, amona txapelun, zuek zarete eta benetako lagun. Amona txapelun, aitona txapelun, zuek zarete eta benetako lagun. Horra aitona amonak, amonak ta aitonak, eskarmentua duten lagun baizintzoak. Bizitzan txapelketan, txapeldun ononak, jantzi txapela bada, mila xorionak. Aitona txapelun, amona txapeldun, zuek zarete eta benetako lagun. Amona txapelun, aitona txapeldun, zuek zarete eta benetako lagun. Zuek zarete eta benetako lagun. Adiskideok, lagun estimatuak, gaur hemen zuzenean eta esklusiban, personaia historiko garrantzitsu bat gogoratuko dugu. Erpurutxo! Eta zergatik da historikoa eta garrantzitsua Erpurutxo? Ogro beldurgarriari aurre egin ziolako! Baina Erpurutxo, naiz eta ausarta izan, txikitxoa zen, txikitajoa, nanoa, kakanarrua. Ui, barkatu txirri, kakanarroak ez hau ikusi eta. Ogroa berriz, ogro beldurgarria, haundia zen, itxusia, kankailua.
eta Txiribiton historia errepasatzeko garaia da. Mirri eta Txiribiton zuen zain nengoen, Zer egin dugu orain ba? Ezerrez, eta hori daukerrena inoiz ez duzuela ezer honik egiten. Baina gaur bai, gaur lanean jarriko zaituztet. Estupendamente, zer egin behar dugu bada, striptisa? Ez noski ez. Erpurutxo eta ogroaren historia errepasatuko du. Ederki bada, ni ogro beldurgarria izango na. Eta Txiribiton Erpurutxo! Txiribiton, gaizki hasi gaituk, Dida batean erabakiko diagu, nor izango den Erpurutxo. Ia, pentsasak numero batetik 3. Batetik 3 bitartean. 3. Nola esan du? 3. 3 esan du? Bai. Jopilas! Bat aukiratu behar nuen! Ondo ba! Tira. Ni izango nauk Erpurutxo, baina Txiribiton ez rek. Tira, detalle txiki hau argiratu ondoren, martxan jarriko gara. Barkatuko didazue, baina begiak itxita konzentratuko naiz historia txundigarri hau hobeto irudikatzeko. Hau historia txundigarria, antxoakeria txirrigarria da. Esango duzue, zergatik zen hain famatua Erpurutxo? Eta esango dizuet, behin pasiatzera irten, erregearen gazteluran sartu, eta gero itzultzean justu hasiera punturaino azkar iritsi zelako. Hori milizkatuta xauk. Udaltzainen taktika erabiliko diat. Atarramentua! Oi! Txirri! Bai, Erpurutxo, esan, potxolo. Kontu hau berriro errepasatuko diagu, Erpurutxo eta ez rek! Segunda parte. Ondo da. Beraz, moviola egingo dugu. Moviola. Erpurutxo pasiatzera irten zen eta erregiaren gaztelura sartu zen. Itzultzerakoan, ponpoxo, justu hasierako puntxura iritsi zen. Orain prefektu aterako zait, Txema Olazabalen estrategia erabiliko dut.
txirri. Zer, erpurutxo! Trilogia egingo diagu orain. Erpurutxoren kontraerasoa! Entzun duzue bada, erpurutxo txikitajo ñañarruaren hirugarren zatia egingo dugu. Orain, kontraerasoan jolastu nahi du. Ha! Atención! Carlitos Arguiñanoren omenaldia izango da oraingo sistema hau. Txiribiton, bisitan! Ba, Josak, atariko txirrina beldurri gabe! Oh, Txiribiton, istriputa malgarria, Eta orain, gure ogorra potoloa goxetuta egongo da noski. Ator banidekin eta daizter batean azetuko diagu ire tripa potolori. Ba! Bi! Eta malau! Erpurutxok dimititu egiten di! Barkatu, mesedez, nire errua izan da. Honelako kolaborazionista frakasatuak fitxatzeagatik. Baina hau ez da berriro gertatuko, ez da gehiago gertatuko. Katxalin txirun txarun, katxalin harine, zenbana saltzen duzu dozena sardine. Amalau marabedi presio jakine, nik ez dut behar eta jarra izan aitzine. Aratzate, onatzate, hartoa jate zuen paderan bustite. Katxalin txiki, katxalin harina, zenbana saltzen duzu dozena sardina. Amalau marabedi presio jakina, ez baldin baduzu nahi, banoa aitzina. Katxalin txiki, katxalin harina, zenbana saltzen duzu dozena sardina. Amalau marabedi presio jakina, ez baldin baduzu nahi, banoa aitzina. Katxalin txirun jarun, katxalin harine, zenbana saltzen duzu dozena sardine. Amalau marabedi presio jakine, nik ez dut behar eta jarra izan aitzine. Aratzate, onatzate, hartoa jate zuen paderan bustite.
Katialin txiki, katialin harina, zenbana saltzen duzu dozena sardina. Amala mara bendi, prezio jakina, ez baldin baduzu nahi, manoa aitzina. Katialin txiki, katialin harina, zenbana saltzen duzu dozena sardina. Amala mara bendi, prezio jakina, ez baldin baduzu nahi, manoa aitzina. Ai, ni badakit, lanpara magikoak ez direla existitzen, badakit. Baina egun batean, lanpara magiko bat aurkitzen badut, 3 desio eskatuko dizkio bai. Bat, txirri kanpola roxa esfumatzea. Blop, 2, mirri kakanarrua evaporatzea. Blop, blop. Eta 3 txiribiton potolon handia zoologikora erabatea. Zer dio Tximaluzen azkante horrek? Lanpara magikoak ez direla existitzen, ez da? Bai, existitzen dira. Adibidez, nik egin berri dudan hau. Politia da, ez da? Ederra da, ez da? Gaur, txirri aladino genioak 2 desio beteko ditu. Bata, Tximaluzen azkante horri merezi duena eman. Eta bestea, mirri eta txiribitoni ziri batzuk sartu. Zuek isilik egon. Txirrik usaldu zuen? Ez dakigun hon da bilen? Bila eta ez dugu inun aurkitzen. Horrela jantzita etortzeko agindu digu? Auskalo xertarako, Baina, guapo gaudela, Doktore, Horixe, txibiton, pase modelo zeingo diago, Ea! Lamparan sartuta kaka egitera, Ze, oraindik ere lanpara magikoak existitzen direla sinisten duzue, Bai, sinisten duzue lanpara magikoak existitzen direla? Gezurra! Ez dira existitzen! Ez! Ez eta ez! Zuek zarete gero baboak, Txotxolo mokoloak. Au! Zer? Dena ondo dijoa, ez da? Tximaluzen azkante hori zeharo despistatuta dago.
Eta Mirri eta Txiribiton, zesanik ez. Beno, zuek ez inori esan Txirri Aladino hemen dagoenik, eta ondo pasako dugu, Etxalda oraindik etxaldu. Opelas, ez dago eskubiderik, Beira ze tonto plantatekin gabiltzango hemen gora eta bera, Arraso, Txibiton, pase modelos egin jarraituko diago, baina, gu profesionala gara, Eta giro egokia behar dugu pase modelos egiteko, Beraz, zuek egin barko duzue, txalo, txistu, mirritio bueno eta horrelakoak, Ea, ingo duzue? Bai, seguru? Ea, bai, 1, 2, 3, música, maestro! Found the secret code I use to wash away my lonely blues. So I can't deny a lie, 'cause you're the only one to make me fly. You know what you are? Sex bomb, yeah. You're a sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Give me sex bomb, you're my sex bomb. And baby, you can turn me on. Zer, oraindik hemen, ez daukazue etxerik, ala, Ez daukazue etxerik? Bai edo ez? Iso! Ba etxerik ez badaukazue, nirekin eramango zaituztet. Intxortako kobazulora, eta han sekulako rock and roll festa egingo dugu! Ez dakizue ondo ze ederki bizitzen den lanpara baten barrenen. Kakusai petralori, zeharo erotuta dabil bere musika matrakarrekin, Eta Mirri eta Txiribiton beti bezala, erridikuloa egiten. Found the secret code I use to wash away my lonely blues. So I can't deny a lie, 'cause you're the only one to make me fly. You know what you are? Sex bomb, yeah. You're a sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Give me sex bomb. You're my sex bomb. And baby, you can turn me on. Baby, you can turn me on. You found the secret code I use to wash away my lonely blues. So I can't deny a lie, 'cause you're the only one to make me fly. Pentsatzen ari naiz, kontu honi erritmo aldaketa bat eman behar diogula, bestela oso monotono gelituko da, ezta? Erritmo aldaketarekin edo gabe, beti plasta mortala. Badakit, ideia bat daukat. Bai, Ojo, ire ideiak arriskutsua dituk. esaten ari zarete Mirri eta Txiribiton. Zuek lanpara
Zega, untzi batekin nahaztu dukik mirri, eta txiribitone berri zagardo pote bat dela pentsatzen du. Ba, esango dizuet, ni naiz lanpararen nagusia, eta kitxo. Bale, txoriño xale, baina txiribitonek eta biok zerbait esan nahi diagu. Tira, esan zazue bada, Txirri Aladino genio demokratikoa da. Gora mirri eta txiribitonen pase modelosa! Found the secret code I use to wash away my lonely blues. So I can't deny a lie, 'cause you're the only one to make me fly. You know what you are? You are sex bomb, sex bomb. You're a sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Give it sex bomb, sex bomb. Nahikoa! Nire txiton nahikoa da. Esan dizuet, hemendik aurrera, ni naiz benetan hemengo genioa eta kitxo. Bai, hemen genio txarrena daukak. Puntxukom. Eta hemendik aurrera badakit, zuek izango zarete nire rekadistak. Popela, zederki karteristak izango ditu, txiribiton, lapurketan. Karteristak ez, rekadistak, alegia nire aginduak betetzen dituzten morroiak. Ados, erabat konforme. Adibidez, ikeskasak, txiribitonek eta biok, pase modelosa egitea, eta bere alakoan beteko diagu irenaia. Txiribiton, demostrazion! Found the secret code I use to wash away my lonely blues. So I can't deny a lie, 'cause you're the only one to make me fly. You know what you are? You are sex bomb, sex bomb. You're a sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Give me sex bomb, sex bomb. You're my sex bomb. And baby, you can turn me on. Honek ez du funtzionatu. Badakit, ea tximalu zen azkante horrekin suerte gehiago dudan. Zer da hau? Edalontzi bat! Ez! Badakit, sagardo poto bat, poto. Hombre! Nor zara, zu? Aladinu! Zuk esan eta nik egingo dut finu. Buah, hau genio nazkagarria, Baina, aprobetxatu egin beharko dut. Zuk esan eta nik egingo dut finu. Baina lehen da bizi, lanpara garbitu beharko duzu. Kotxinu! Garbitu, nik txerrikortako erregea naiz, Aladino. Atera kontuak ez dakit lanpara magiko bat. Zerekin garbitzen denetan, ni oso zikina naiz, Aladino. Kotxino. Banik erakutsiko dizut. Langostino! Mademoiselle de Kakusa, honelako lanpara bat garbitzeko, gutxienez tamaina honetako fregona beharko duzu. Ni fregona gorrotatu egiten ditut, gorrotatu. Ez, ura ez. Horixe, eta ura eta xaboia ere bat. Ez, ura eta xaboia. Bai, ura, xaboia eta fregona. Eta baizpa ere kolonia atomikoa. Kolonia,
egun bat ez bederen, denok zoro gaitezen, pertsonok hori behar dugu, han hor eta hemen, egun bat ez bederen, denok zoro gaitezen, pertsonok hori behar dugu, han hor eta hemen horregatik, atera azkar barrutik, izkutuan den beste laguna, inor ez da pertsona bakarrata, gure baitan asmendua. Orain, denok, cowboy! Egun bat ez bederen, denok zoro gaitezen, pertsonok hori behar dugu, han hor eta hemen. Egun bat ez bederen, denok zoro gaitezen, pertsonok hori behar dugu, han hor eta hemen. Orain, denok, oio! Egun bat ez bederen, denok zoro gaitezen, pertsonok hori behar dugu, han hor eta hemen. Egun bat ez bederen, denok zoro gaitezen, pertsonok hori behar dugu, han hor eta hemen. Orain, denok, tximu! Egun bat ez bederen, denok zoro gaitezen, pertsonok hori behar dugu, han hor eta hemen. Egun bat ez bederen, denok zoro gaitezen, pertsonok hori behar dugu, han hor eta hemen. Horregatik, atera azkar barrutik, izkutuan den beste laguna, inor ez da pertsona bakarrata, gure baitan asmendua. Nolako hotza, txoko epelagoa bilatu behar dira. Nolako bero, honek kuba ematen dik, Azúcar! Ara, nik nahiago dut zera Karibean egon ifarpoloan baino. Amen. Abizkideok, gaur ospatzen da Loti Ederraren nazioarteko eguna. Mundu osoan. Opela, zeinen ederki! Siesta! Bai, senyora, ikusten du zure mozorroa. Nirri, etzak barre egin, Argi baitago gaur txiribiton izango dela gure Loti Ederra. Loti ederra, ni pentsar. Lodi ederra. Potoloa. Ados, Lodi Ederra. Eta zer, baldagi ganorazko zerbait egiten, panparroi horrek.
Pelas, nolako alproja den, Abiskide estudiosoa. Gaur pertsona unkigarria omenduko dugu. Loti ederra. Stop! Txirri, ez. Loti ederra ez. Lodi. Alegia, potxoloa. Mirri, ospa hemendik oraindik ez da printzeka kanarroaren txanda iritsita. Entzun? Loti ederra, lo seko dago. Goxo. Loti ez, Txirri, loti ez. Lodi. Alegia, lodia. Potoloa. Kondairak dionez, loti ederrak 100 urte pasa zituen lota. Tururu, potolo horrek ez dikalakorik merezi. Jendeak izugarri maite zuen loti ederra. Aingerutxoa ematen zuelako. Kaka, mastodonte hori itxusi mortala duk. Loti ederra lotan zegoenean, lasaitasuna eta patxada ziren nagusi inguru haietan. Jopelas, eta jopelas! Azkenean, 100 urte pasa ondoren, printze urdina azaldu zen. Muxu eman zion Espainetan loti ederrari, eta hau goxo esnatu zen. Hau goxo esnatu zen. Lasai, printze urdina berehala etorriko da, Mirri. Mirri, kuku, mirri. Ze, orain artestiak kasurik ere egin, eta orain loti potolo naskanterri nik Espainetan musu ematean nahi. Emaiokik, fantasma! Hau da, marka, printzeak dimititu egin dit, eta nola konponduko dut nik egoera hau? Nor konponduko dit niri egoera hau, orain, nor? Artillero, dale fuego, eskontzen zaigula pastelero, eta zeinekin, eta norekin, trasku moskorraren alabakin. Aizak, iez naiz artillero, Artillero ez fontanero, lan egiten dut egun eta gauero. Bai,
Eta nire egoera besataskatuko aldidak? Ipso facto. Bueno, zuk arazo hau konpontzeko basajaun bat behar dezue. Basajauna! Hau deskalabroa! Voluntario bat behar dundik, zera, loti ederrari, Espainetan musu emateko voluntario bat, baina nor? Lodi, txirri, lodi! Eskerrik asko, Lilibet, baina musu niri ez, musu Espainetan loti ederrari eman behar diozu. Ez, loti ederrari ez. Nire prestigioa zaindu beharra daukat. Ai... Pompon. Potolo zurrunkaria bakarrik utzi dute, Naturala, espaitago tortura aguantatzen duenik, Neu konponduko du kontua, lasai. Txiribiton, futbol partida, astekotan xagok, atleti! Ze artista naizen, Oi. Orain, siesta, neuk egingo dut. A fastidiarse. Ondoloin. Stop, ojo. Ondoloin. Zeinen ederkin nabilen, zurekin batera hemen, honetxek bainau bihurtzen, munduko zorion txuen. Eskua eman den bailen, plazerra baitut sentitzen, zu eta biok elkartzen,
poza handia da zabaltzen. Eskua eman lehen bailen, plaxerra baitut sentitzen, su eta biok elkartzen, poxa handia da xabaltzen. Zeinen ederki nabilen, zurekin batera hemen, honetxek bainau bihurtzen, munduko zoriontsuen. Zeinen ederki nabilen, zurekin batera hemen, honetxek bainau bihurtzen, munduko zoriontsuen. Sagartu atseginez, botatzean beldurrik ez, egotez eta izatez, horrela nekatu ezetz. Arnasa hartu atseginez, botatzean beldurrik ez, egotez eta izatez, horrela nekatu ezetz. Zeinen ederki nabilen, zurekin batera hemen, honetxek bainau bihurtzen, munduko zoriontsuen.